beranduegi. Ongi etorri beranduegiren albistegira. Asteburuan Frantzian jendarme bat tiro zauritu dute eta ustezkoetako bikide atxilotu dituzte. Jende askok uste du horrelako gertakariak ez direla bateragarriak sueten egoera batekin. Guk kontrakoa uste dugunez zergatik azalduko dizuegu. Izan ere, sueten garaian tiroek honela sonatzen dute. Suetenik ez dagoenean berriz horrela. Aldea nabarmena, beraz, suetenean gaudenez, tiro eta tiro artean etenak daude. Inigo Urkullu EAJko buruak adierazi du diskrezioz ari direla bakegintza eta normalizaziorako lanean. Diskrezioz eta seriotasunez, besteak beste EAJak egunkarietako kontaktu orrialdeak erabili ditu herri honetan bakea lortzeko. Ipar Euskal Herrian astelehenetik debekatuta dago burua burkarekin edo nikabarekin estalita eramatea. Beraz, hemendik aurrera horrela jantzita joatea debekatuta egongo da, eta aldiz horrela jantzita joatea ez. Beraz, nikaba jantzi nahi duzuen emakumeok badakizue, sartu zaitezte polizia. Jaurlaritzako osasun sailak egindako ikerketa baten arabera, legez kanpoko drogen kontsumoak behera egin du Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan joan den urtean. Dena den, osasun saileko arduradunak kezkatuta azaldu dira, kontsumo horren kopuruak gora egin dezakelako berriro ekainean, Amy Winehousek Bilbon eskaini behar duen kontzertuan. Bizkaian geroz eta terreno gehiago hartzen ari da eukaliptua, ekologistak kezkatuta azaldu dira horregatik, landareak berez eragin ditzakeen kalte ez gain, landarearekin batera koalen inbasioa etor daitekeelako. Koalak animalia lasaia dirudi. Hor dago, egonean, erdilo. Tripa betetzeko baino ez da mugitzen, eta gutxi. Baina baretasun neurrigabe horren atzean, hiltzaile bat ezkutatzen da. Mundu guztia, asperduraren asperduraz hiltzeko gai den animalia ezin zozoago bat. Mila esker azken bi asteetako lehiaketa honetan parte hartzeko bildurra izanez eta erantzunak igorri dituzuen guztiei. Lau pertsonentzako saria badugu ere, bakar batek eroango ditu etxera lagunen artean banatzeko. Eta hori Zarauzko Iñaki Eizagirre izango da. Zorionak! Pantailan duzuena da datozen bi asteetarako lehia berria. Erantzunak betiko helbidera igorri. beranduegi@argia.com. Aste honetako saria eskaladaren mundura hurbildu nahi dutenentzat izango da. Arabako Egino herrian bi lagunentzako eskalada ikastaroa. Eutsi goiari eta parte hartu! Baltzen egiten pelikulak egiten dituztenek gidoia osatzerakoan eta filma muntatzean ikusleen behar fisiologikoak oso kontuan izaten dituztela. Eta behar fisiologikoak diogunean, batez ere gizaki orori eragiten dion premia bati buruz ari gara. Pixa egitea. Hollywood konturatu zenean ikusle askori film baten erdian etortzen zitzaiela beren barne produktu gordina usteko beharra, eta komunetik bueltan historiaren une garrantzitsu bat galdu zutela, zerbait egitea erabaki zuten. Zinemaren industriak urtetan gordeta eduki duen sekretua da. Inon idatzi ez den arau bat. Behar bada, arraro sentituko zinateke jakingo bazenu, hainbeste gustatzen zaizun pelikula klasiko horretan ere, egileak zure maskuriaz akordatu zirela momentu batez. Kontua kontu, film guztietan salbuespenik gabe betetzen den araua da. Ikusleari 3 minutu ustea, bada espada, komunera joan dadin. Ezer gertatzen ez den 3 minutuko tartea. Sekreturik, konfesiorik, estandarik, hildakorik gabeko 3 minutu. Baina esan dugu, gai hau sekretu xamarra da eta beraz, gauza batzuetan hainbeste aurreratu dugun garai hauetan, komunera joateko aretotik irtetea erabaki transzendental xamarra da oraindik ere. Ez dakizu, bueltatzen zarenerako mundu guztia ez ote den ariko esaten Bruce Willis hasieratik hilda zegoela edo Darth Vader Luke Skywalkerren aita dela. Andre eta jaunok bukatu da pixa egiteko gogoak zalantza izugarri horiek sortzen zizkigun garaia. Eta bukatu da rampi.com webguneari esker. Euskaraz korri pixa egitera itzuliko genuke gutxi gora bera.
Interneteko atari horrek film bakoitzeko minutu utxalenak zein diren jakiteko aukera eskaintzen dizu. Pelikula ikustera eseri eta pixagura sartuz gero, lasai atera ahal izateko, ezer galtzen ari etzarela jakinda. Adibide bat, ez dut ikusi oraindik, baina rampi.comi esker badakit, Coen anaien True Grit ikustera joaten naizenean, 43. minutuan ezer gertatuko ez den tarte bat hasiko dela. Beraz, hemendik aurrera badakizue, zineman Coca-Cola baso handiena hartzerakoan zalantzarik eduki nahi ez baduzue, sarrerak erosi aurretik bota biztarizo bat webguneari. Pelikularekin gozatzen ez baduzue, behintzat ez da izango komunera ezin joan da sufritzen ari zaretelako. Dans notre monde où nous avons 193 États membres des Nations Unies, tous y sont. Il y en a peut-être 15 ou 20 qui sont des démocraties. Stefan Hesselek bere 84 urteekin dei egin nahi izan die mundu osoko gazteei. Haserretu zaitezte gomendatzen die, izenburu bereko liburuarekin. Bizitza mugitua izan du Hesselek. Bigarren mundu gerrako erresistentziako liderretako bat izan zen. Gestaporen eskuetan jausi zen eta urkatzera eraman behar zuten egunaren bezperan heriotzaz libratzea lortu zuen. Giza eskubideen deklarazio unibertsalaren eraketan parte hartu zuen ondoren, eta azkenik Nazio Batuetan Frantziaren enbaxadore izana da. Zergaitik haserretu behar dugun galdetu diogu halako ibilbidea egindako gizonari. Il y a une tendance chez certains jeunes, sûrement pas vous deux, mais chez certains jeunes, à dire « ça ne me regarde pas, je n'y peux rien, j'ai bien essayé, j'ai voté pour un parti, puis le parti a changé d'avis, donc je me désintéresse, c'est très grave, il faut lutter là contre. » Et le petit livre dit « lutter contre l'indifférence ou contre le découragement. » Comment luttons-nous contre l'indifférence? Alors, on peut lutter individuellement, on peut écrire, on peut voter, on peut entrer dans une association de défense des droits de l'homme, mais il vaut mieux naturellement lutter à plusieurs, former des groupes. Et aujourd'hui, grâce aux moyens modernes de communication, on peut lutter avec des gens du monde entier. C'est pourquoi je recommande dans mon petit livre, aux jeunes en particulier, à la jeune génération, de garder cet esprit de résistance. Il ne faut pas rester satisfait de ce qui est. On ne s'occupe pas assez de la terre. On ne fait pas attention à la destruction de notre planète. Nous avons exploité, surexploité, c'est très mauvais. Not appear that there's any kind of an effort up there yet. Now remember, oh my God. Oh my God. That looks like a second plane. Depuis 2000 à peu près, les 10 dernières années, il y a eu un recul, surtout naturellement du côté des États-Unis. Le choc de la chute des 2 tours en 2001 a rendu les Américains furieux et prêts à faire toutes sortes d'actions militaires en Irak, en Afghanistan, qui n'étaient pas voulues par les Nations Unies. Donc, il faut trouver une autre manière de diriger l'économie, une manière plus sociale, plus écologique aussi, et c'est la tâche de la jeune génération. Vous voyez, l'exemple nous vient peut-être de l'autre côté de la Méditerranée, où on a vu de façon pacifique, mais déterminée, une génération dire non à quelque chose qui, je dois dire, était beaucoup plus grave que ce que nous vivons en Europe. Nous avons donc besoin en Europe d'une indignation pour aller vers une Europe sociale, une Europe de justice. C'est possible, ce n'est pas encore réalisé.
bat, eta gero, itzali. Hoixe bera. Historia eta memoria kolektiboa zaintzen ez dituen herriak nekez izan dezake tokia etorkizunean. Historia irabazleek beraien erara idazten dute, galtzaileen historia folklorizatuz. Eguna da, egunak etorri beti berditun guentzat, beti lanean izan behar. Iduzkilore antzeslanak gure herriaren iragana eta izana bertoko begiekin berrikustea du xede. Zehazki, orain 200 urte, inkisizio garaian, Lapurdin izandako gertakari latzak gogora ekarri nahi izan dituzte. Hilaren 29an, zuzenean ikusteko aukera izango duzue Aulestian. Nik ez dut alako gogo eta zorrotzik. Ene otoitzak iten dut gogoa dut alaik.